Kaixo egunon, eskerrik asko etortzeagatik prentza aurreko honetara. Udal musika eskolako prematrikula laizter hasiko da eta horregatik egiten dugu prentza aurreko hau. Apirilaren 28tik maiatzaren 7 arte egongo da aurrematrikula eta behatzitatik ordu bat erditara izango da aurrematrikula egiteko ordutegia. Hemen kulturetxean eta formularioa ere online eska dezakezue kultura@lasarteoria.eus helbidera idatzita. Aurrematrikula derrigorrezkoa da, geho matrikula egiteko. Gure ustez oso garrantzitsua da musika txikitatik hastea eta egongo dira musika txokoak 4 urtetik heldura arte. Eta gero matrikula ekainaren 9tik 16ra izango da, udal erregistroan bidez, edo erregistro elektronikoaren buruz. Irailaren 1tik 15ra, plazak libre baldin badaude, horre egongo da lekua apuntatzeko. Eta bain Rebekakin pasatzen dizuet eta kontatuko dizue Kaixo egunon. Bai, aurten Ainarak komentatu duen bezala, aurrematrikula epea apirilaren 28an zabalduko dugu, maiatzaren 7 bitartean. Epeak berak esan ditunak dira, formularioa digitalki eskatu daiteke email bidez, eta bestela presentzialki gurean egin daiteke ere, bale? Pixkat disiplinei dagokienez eta egingo ditugu iazkoak bezala, musika hizkuntza, akordeoia, biolina, txistua ere eskainiko dugu, eta, kontsultatu ditzazkezue gurean, zalantza pedagogikoak eukiz gero, musika eskolako korreo elektronikoarekin harremanetan jar zaitezkete ere. Eta, nahiko genuke herritar guztiak animatu, bereziki txikienak ere, mundu hau ezagutu dezaten, eta pixkanaka, ez esperientzia honi bide eman diezaioten. Eta, pixkat bukatzeko, jakin dezazuen tarifak iaz bezala mantentzea erabaki dugula, beraz, bere horretan daude, eta hobariak egongo direla, bai gizarte larrialdi laguntzak, eta bestelako kasuetarako ere. Orduan, besterik gabe, zalantzak informazioa behar nahi dutenentzako, guretekin harremanetan jar daitezela, eta denak animatu, besterik ez, eskerrik asko. Bai, hori eskerrik asko etortzeagatik eta Rebekak esan duen bezala, animatu apuntatzea eta ongi etorriak izango zeratela.